Kaixo, nire izena Ainara da, eta bueno, orain aurkeztuko dizuet hizkuntza afektibo sexualaren gaiarekin lotuta, ba, ikastetxerako prestatu dudan proiektu txiki hau. Proiektuari jarri diodan izenburua zein divertigarria den jolastea da, zeren tonutxik dio bezala ikasketarik esanguratsuenak jolasaren bidez egiten baitira. Proiektu honen helburuan 5 urteko ikasleak daude, zeinak garapen aldi bete-betean dauden berain gorputza eta sexualitatearen irudia eraikitzen. Eta zeregin horretan eragin nahi dugu proiektu honen bitartez. 5 urteko aurroiengan garapen bete-betean dauden une honetan beraien garapen orekatuan eragin nahi dugu, nortasunaren eraikuntzan landu, beraien eraikuntza sexualean eragin, gizarteak ezartzen digun iruditegi apurtu eta iruditegi berri bat eraikitzen lagundu, beti ere plazerra sentituz konfidantza eta konfidantza giro batean, eta norberaren eta besteen izate askea eraiki eta bultzatuko dugularik. Proiektu honetan, kurrikulumean ezarrita dauden oinarrizko zehar kompetentzia guztiak landuko ditugu une oro, baina badira arreta berezia jarriko dugun 2 oinarrizko zehar kompetentzia. Elkarbizitzarako kompetentzia eta izaten ikasteko kompetentzia izuzen ere. Oinarrizko zehar kompetentzia horiek lortzeko, helburu orokorrak eta didaktikoak ezarri ditugu. Kurrikulumeko helburu orokor horiek lortzeko proiektu honetan ondorengo helburu didaktikoak zehaztu ditugularik. Norbere interesak eta nahiak ezagutzea eta hauekin gozatzea, beste nahiak ezagutzea eta anistasunaz jabetzea, beste nahiak kontutan hartzea, norberaren nahiak errespetatzea, pertsonen arteko anistasunaz jabetzea eta balioan jartzea, helburu didaktikoak helburu orokorra hauek lortzen lagunduko digute eta hauek aldi berean oinarrizko zehar kompetentziak ikasleen irtera profila perfilatuz. Aipatu ditugun helburu eta kompetentzia hauek lortzeko erabiliko dugu metodologia jolasa eta plazerrean oinarritua egongo da, ikaslea protagonista izango duena, afektu, konfiantza eta errespetu giro batean arituko gara, binaka, banaka, taldeka, gelan, kanpoan, familia egoera ugariak sortuz, mugimendua eta jolasa ardatz izango dutenak eta irakaslea lagun izango duena bere ikasketa prozesuan protagonista den ikasle horrek. Jarduerei dagokienez 6 jarduera zerrendatu ditugu. Lehenengo jardueran aurrezagutzak ezagutze aldera jolasaren inguruan arituko gara, zer jolas egiten duten, zeinekin, berain aitonamonen jolasa zeintziren, gurasoenak, informazio bilketa egingo dugu gelan eta bai etxean ere, eta eskatuko dieguna da etxetik ekartzeko jolasen inguruko informazioa. Gero gelan, bigarren jarduera moduan, jolas horien bilduma egingo dugu, denon artean zerrendatuko ditugularik jolas horiek, eta beraientzako ez ezagunak diren jolas horiek ezagutuko ditugu. Materialak etxetik ekarri behar izan ezkero, eta jolas ez ezagun horietan jolastuko dugu denok. Behin jolas guztiak ezagutu ondoren, denok aukeratuko ditugun zerrenda oso horietatik zein jolasetan ibili nahi dugun, eta elkarrekin jolastuko dugu. Behin jolas horiek egin eta gero, aurbakoitzak aukeratuko du zein jolas gustatu zaion berari gehien, eta zergatik adiraziko die beste lagunei. Gero hori mural batean jasoko dugularik errepresentazio eginez. Aurbakoitzak aukeratuko ditu zein bi jolas gustatu zaizkion gehien, eta muralean itsatsiko ditugu argazkiak. Mural horrekin joango gara beste gelako aurrengana azaltzera, zein jolas diren, zergatik gustatu zaigun, zeinekin jolastu dugun, eta bar, eta beste gelako lagunekin jolastuko dugularik azkenik jolas horietan. Ebaluazio irizpidei dagokienez aurrez zehaztu ditugun helburu didaktikoei dagokien helburu ebaluazio irizpidea baloratuko ditugu hauen helburu betetze maila ikusteko.
baina ebaluazioa ez dugu horretara mugatuko. Beste hiru atal bereiztuko ditugu ebaluazioan: irakaslearena, prozesuarena eta ikaslearena. Irakaslearen prozesu ebaluazioari dagokionez jarraia izango da, eta kontutan izango ditugun aspektuak, metodologia aspektuak dira, errespetatu ditugu, berren arabera gure jarduna egokitu ote dugun, ikasleengan errespetu osnarketa eta interesa sortu ote dugun, guk ikaslekiko jarrera horiek izan ote ditugun, erabili dugun ahots tonua, gorputz espresioa, ezarri ditugun helburuak egokiak ote diren, sortuz joan diren egoera berriei heziketa afektibo sexualaren inguruan erantzun diegon, eta bar, eta bar. Prozesuari dagokionez, prozesuaren egokitasuna baloratuko dugu, ezarri ditugun helburuak lortze aldera, eta baita izan ditugun ikasleen ezaugarrien tarako egokia izan ote den. Eta ikaslei dagokionez, ebaluazioa hiru momentutan bereiztuko dugu: hasierako ebaluazioa, jarduerak dirauten bitartean egingo dugun ebaluazioa, eta prozesuaren amaieran egingo duguna. Beti ere jarraia eta behaketan oinarritua izango delarik. Bueno, eta hausia izan da, pixka bat gainetik azalduta nik prestatu dudan proiektu txikia. Espero dut zuen gustoko izatea. Eskerrik asko denoi.